Hay alguien por ahí, alguien que me pueda oír. Aurten zuen bigarren urti da solidaritate taldea puntatzezatena, eta zerrek bultzatu zaituzte berriz puntatzea? Lehengo urtin oso guztua sentitu ginen jendi laguntzen, da bueno, aurten berriz animagea solidaritate taldea. Gu behase situazio nongo hainen, nire guztako ziten laguntzia. Eta orduan, horratik egin. Aurten debatxe baten dagoen jendia animauko altzen solidaritate taldeen apuntatzea. Bai, porque oso interesgarria hango jendien nola bizidan jakitxi eta laguntzie. Volverán, valentía planta construir, ahí está vacía sin nada. Nola da nun antelatik jozte solidaritate taldeen ikikuzten ekintza danak? Batzutan errekreotan geratxea, jesusek ezateigu juteko eta hor. Horra antolazik jozte ekintza dana, pentsate uste ze ekintza egin daula. Bai. Eta ondo sentitzen zate ekintza egokitzen, ez? Bai, hola laundu txixeu. Hori da, kanpoko jendie beharra dauken jendie launtzik esu. Laburtzeko, ze ike uste solidaritate taldeen? Noizin behin bilera batzuk iteiteo, da bertan ekintza batzuk pentsatzeo, eta gero urtin zier ekintza oso betetzeko. Azkenin ekintza oso beteta benineko umi launtzi matexeu. Adibidez, pintxo solidasue, erauzkin da horatea jana sebiltzen, da hor azkenin etekin handi xatatzea lako ekintzai. Hay tierras que tiemblan de miedo, hay tierras que tienen paz. Eta zuze opinatzezu guk Afrikako minalde nite duen lanai buruz? Oso ondo iruditzen, nik uste danela ondo bertzako hiela, eta bai, ondo. Bai, eskertzeko da jendun opinixuek aurrera segitzeko gulanin. Bai, oso ondo ez. Eskerrik asko. Kaixo erantzazu, gu dakigun bezala, zuzea solidaritate taldeen parte hartzenetako bat, eta galdera baniko genukein. Aber, zuretzako zein dan ekintzaik importantenetako bat? Nire ustez ekintza importantenetako bat pintxo solidariako hori da, porque jende asko kartzu parte eta gure zuk eta pintxuk eta matetxu eta... Bai, oso ezagune da askoekin ekintza hori. Eskerrik asko zure opinixua diken. A su espalda la desolación. Hola Susi, ¿tú qué opinas sobre este grupo de solidaridad de Floreaga? Pues opino que es genial y estoy contenta porque cada vez hay más gente que se une a estos temas. Y además hay gente que lo necesita en otros pueblos. Muchísima gente lo necesita y me encantaría que cada vez hubiera más gente que se uniera al tema. Vale, pues muchas gracias por tu opinión, ¿vale? Muy bien, me encanta tu micro. Bueno, zuzea solidaritate taldeen momentuz denbora gesina hontan personatako bat eta nolako izan da esperientzia? Esperientzia nik uste oso ona izan dela, nirekin lan independanak nik uste berdin ez dalaik ebela, porque Jesus da gure, irakasletako bat, ardura dune esalaike, eta, gauza askotan parte hartu izan deu, eta, gauza asko ikisi jola esalaiket, hoxetako bat, hirugarrengo munduko umiei, da, personak en generalin laguntzien, eta, nik guztua nago arte egin duen lanakin, 3 urte. Ze esan laizkiotzu janari bilketai buruz? Janari bilketa da proiektua bezala danok zehose gutxikin gauza asko multzo bat bezala lortze duk bakoitzek zehose aportatzen da. Jendik asko laguntza iguze, hasieran igual lehenengo egunetan jendik gauz gutxik hartzetu, baina gero bukaeran aztezea behitzen zemat ekarri eben da lepo ekartze be. Orduan guk hori asko eskertze duk. Ze, oin krisixe dala eta aurten, ustez geixen, aurreko urtin, aurten, ez dakit. Aurreko urtin. Lehenko urtin, janari bilketan geixen lortu da. Kilo geixen lortu zin. Bai, kilo geixen lortu din urti izen da, eta gaina krisixe dala eta guk hori asko eskertze dugu. Eta ze esan laizkiotzu bigarren eskuko dendei buruz? Bigarren eskuko dendei atzen egin da, jendek ibiliteko jostaiuk eta gauza asko gureanak atzetxu be, dauk saldu jo. Hor lortzen dirue, arabian zede, taulako gauzek. Hori da, azkeneako, solidaritate taldeko endanok, parte hartzen duen danok egotekea batea lanin, da, hori ere ikusteko da politizatea. Eta pintxo solidasue? Pintxo solidasue den da, bigarren eskuko dendin antzeko zehose da, baina bakarrik pintxue ekartzetuela, o pastak, o lako... jendik etxetik ekartzetu behakindeko gauzek eta bertan saluik ikusten. Orduan, gero guk kontzejupen etxe deu,
en plan, taberna bat bezala, da hor saldu txello da, danak euro bat ezatzeie. Da, orduan, jende geixo etortzea, ze hartara, janaxe da hori dana merkio dauke da gaina 3. munduko jendi launtza iso. Eta beste pertsona batzuk etxein preparuteko janaxe dira. Bai, gexena bai. Asko jozu kolaboratzen en general. Da gero, Floriako gurazuk eta hola, parte hartze be, da, ikasle... Oso bolikera danak parte hartzia. Bai, danak elkarrekin da dotekea batzuk bigarren eskuko den da, beste batzuk pintxo solidaxoko hor, da, danak elkarrekin launtzen da hola. Eta DBH baten dauden pertsonai, nola animauko zituzten solidaritatea apuntatzea? Nik uste DBH batekuin nola berri xedin esan berko gen isola, nola zapatotan da olako egunetan aspertuten goien etxin, zehose etxearen solidaritate taldea apuntatzea. Hartara 3. munduko hilanduko xau. Bai, aparte. Ze guk asko eskertuko genuke laguntza hori. Bueno, nik uste esperientzi politia dela, baina nik uste ere esterixo hartu behar dela, porque aziran aztegia esperientzi bat bezala, baina atzenin dara txorra bezala hartzu behar, baina atzenin gauzita lagundin behar dela da, hori oso politia da. Baina, bueno, behin, gaukin hartze benin da, azkenako nik uste oso politia dela, porque azkenako, lagundu itxeixeu, eta, bueno, hori oso ondo dago, eta eskertu itxe azkenako, baina alaren nik uste denbora politxe pasatzen dela, ez da lana bakarrik du, geure hartzinet denbora politxe pasatzen dut, eta nik uste hori ere oso ondo dagoela. Eta gaina gero ere jendie zautu ilaik ezuela, ze batzuk ez ditxozu ondo zautzen, da elkarlana, da talde lana, eta hori danare asko ikiztezu da. Azkenin esperientzi politika da. Bai. Hori da. Solidarita!